telebista ikusteko eta erraten zuteko modua, sare sozialak sortu zienetik, aldatu egin da. Azken finean zuek ere, nik uste dut itzaldiak entzuteko modua ere aldatu egin dela, ikustekoa da. Ondo guztia hor gaude, eta batzuetan askotan esaten den moduan, ez da azkenean respeto falta, ez atentzio falta, justu kontrakoa da. Bueno, guzti horren inguruan, telebista, irratia eta sare sozialen inguruan hitzeiteko bildu gara, eta hartarako ekarri ditugu EITB-en aritzen dien lau profesional. Alde batetik, eta izendatzearekin batean egotzen bazarete, Reyes Prados, Julián Vega, Eider Jauregui eta Jose Blanco. Mesedez, txano bat, aste honetan bertan, aurkeztu egin dugu EITB-en dekalogo bat. Profesionalei bideratuta, norberak bere marka profesionala nola kudeatu sare sozialetan lan horretan laguntzeko. Eta, bueno, aurkeztu honen Jesus ez serio, ez? Lau eserita, beste hori, baina, bueno, horrela egingo dugu. Mainguraren amaieran hitz egin dugu honetaz, eta bitartean aurkezpenak egitearekin batera nik galdera bana botako dira. Ez zen izan oso arrakastatsua, audientzak nahiko txikiak izan ziren, baina aldiz, sarean, astero geneuzkan 80.000 ikustaldi programa osoarenak, eta mundu osotik egindak, eta izan zen oso deigarria. Zer zen, nitxo bat, hilobi bat, zientzia eta eszeptizismo inguruan dauden hori komunidadeak enteratu ziren programa oso, preskriptore oso importanteak zituen, eta orduan hori lortu zuten nahieran, EITB nahieran oso konsumo handiak erakartzeak. Eskerrik asko, Joselu. Azken finean, apur bat bere garaian Enjuto Mohamutoren sortzaileek esaten zutena. Ondo dago YouTubeen ikustea, oso ondo dago. Ondo dago Twitterren egotea, baina piztu telebista bestela programak enduko digute. Eta hori gertatu zen. Hori gertatu zen, azkenean. Bueno, gurekin dugu baita ere Eider Jauregui. Eider Jauregui eitb.eus, gure webgunearen, eta oroar EITB-ren community managerra da. Eta, bueno, zuk daukazu harremana irratsaioekin, telebistako programekin. Nola egiten duzue gauza sortzeko? Goenkale baten orrialde bat edo Twitter profila edo baia semanitako bat, nolako harremana da, nor sortzen du, nola kudeatzen duzue, nola egiten duzue? Bueno, horre prozesu oso bat egiten da, batetik programa berrien kasuan, programa berri bat sortzera doan momentuan, lehenbizi bilera bat egiten da. Programa horren arduradunak egoten dira alde batetik, eta beste alde batetik gu.eitb.eusen aritzen garen bi departamentu. Telebista edo irratiko departamentua, segun sortu behar den programa hori telebistako edo irratikoa den, eta gero gu parte hartze taldeko ordezkari bat. Eta bilera horretan, erabakitzen da batetik, azaltzen digute, programa hori zertan den, ze eduki izango dituen, nor izangoen aurkezlea, noiz izango den, datu guztiak ematen dizkigute, eta gurekin adosten dute batetik, programa horrek webean izango duen presentzia. Nolako izango den bere webgunea, ze eduki eskainiko ditugun, ze maiztasunarekin, eta hori adosten dugunean, lehenengo webeko presentzia, gero adosten dugu hori sare sozialetara nola trasladatuko dugun. Ze sare sozialetan egotea komeni zaigun, ea Facebooken egon nahi dugun, Twitterren egon nahi dugun, bietako inotan ez, beste non baiten, hori adosten da, eta horrekin batera adosten dira lan egiteko moduak. Egon behar garen toki horretan, zer egingo dugun alegia. Nork egingo dituen gauzak, nola izango diren edukien partiketak, interakzioa eta beste azkenean, EITBek azaltzen zaio, jende guztiera azaltzen zaio, EITBek dituela 3 helburu edo, sare sozialetan egoteko, bat izango litzateke gure jarraitzaileekin da interakzio hori bultzatzea, jendearentzat erraza izatea, bere programako aurkezlearekin, programarekin hitz egitea, eta bere zalantzak botatzea, iruzkinak egitea. Bigarren helburua izango litzateke marka bera indartzea,
eta marka hori berdin dio programa izan astean behinekoa, egunerokoa edo zenbaiztasunekoa, nolabait jario bat sortzea egunero programa horrekin harremana izateko eta marka indartzeko, eta hirugarrena izango litzateke marka horrek webgunean duen euskarrira, bere webgunera, trafiko erakartzea. Eta hiru ildo horiek edo hiru helburu horiek kontuan izan da plangintza bat egiten da. Kontuak guk sortzen ditugu, Lontxo eta biok beste bi pertsonekin batera osatzen dugun lantaldetik sortzen ditugu kontuak, EITB guztiko kontuek itxura bera, estrategia bera izan dezaten, eta behin sortu ondorenen, baina programakoei ematen zaie, batzuetan beraiek kudeatzeko, gure gainbegira dapean, beste batzuetan erdi eta erdi kudeatzen ditugu, eta EITB-ren urteko apustuak edo diren kasuetan, askotan gure taldetik hartzen ditugu ehuneko ehunean kudeatzeko. Baina hau egitez gain izan duzu, guztira lau persona gaudela. Hori da. Hau egiteko eta beste bost alor gehiago aritzeko, beraz, gure lan antolatzerakoan estel badaukago. Bai, ezinezko izango litzateke kontu guztiak kudeatzea. Batetik, sare sozialez gain beste hainbat arlo ere ematen ditugulako gure parte hartze departamentuan. Zenbat kontu ditugu gutxi gora bera? 176 horri ofizial Facebooken, 101 Twitter kontu, YouTubeko kanal bat, Flickrreko beste bat, Pinteresten beste bat, LinkedIn horri bat, Google Plusen beste horri bat, eta orain, esperimentu txiki bat Instagramen Gaztea markarekin. Ezinezkoa izango litzateke, gu denok horretan arituta ere, kontu guztiak guk eramatea. Orduan nolabait horre plangintza bat egiten da, eta elkarlana bultzatzen da azkenen programetako arduradunekin eta horratzen dagoen jendearekin. Berto, eskerrik asko. Reyes, zugan aitzuriko gara, zuei eman aurretik. Zu, aritu izan zara Euskadi Direkto programa baten. Bai. Euskadi Direkto izeneko programa baten. Gertuko informazioa zan, jendearen gandik hurbil egonen zuen programa batena. Norako erabilpena egiten zenuten zuek? Bai programa, bai erreportariek, nola? Erabiltzen zenituzten sare sozialak, nola? Bai, horrelako saiotan nik esango nuke edo ausartuko nintzateke esaten iaia ezinbestekoa direla sare sozialak. Azkenean, haiek edo, parte hartzen, edo publikoak edo audientziak parte hartzen dut saio batean. Eta aukera ematen diogu jendeari bere kexak edo bere ardurak kontatzeko, ezta? Orduan, guk, orain ja ez da egiten Euskadi Direkto, baina guk erabili genituen asko. Gainera, haien bidez, sare sozialen bidez, kexa horiek edo berri batzuk topatu genituen askotan. Eta, egunotan adibidez, edo aspaldi honetan parte hartzen nahi nahi saio batean, ETB batean, zuek horreta gu hemen saioan, eta harrigarria da ikustea nola mezu edo interakzioak jaso ahala, persona batek, lankide batek, biltzen dituen eta gero erabaki dituenak botatzen du zenki, eta telebistan, eta horregatik jendeari telebista ez da, edo irratia, ez dira ematen duen bezain hotxak, ez dakit, baina beste xarma bat daka. Eta hori. Zueko horreta hemen, ganberra dautza, esaneten. Bai. Oso programa... Oso programa ganberro da, bai. Humoreak badu bere puntua. Bai, humorezko saio bat da, eta saio horretarako ere,
ia ezinbestekoa direla sare sozialak, bueno, Jose Luke esan duenez, ez da, hori, olako saioetan, erabiltzen dira asko. Bai, gerora ere lehenko egunean, ez dakit ikusi duzuen, baina bilatzen baduzu Carlos Ollarra, karekin, jarri zuten, Paul Olagarroa gogoratzen zuen, nola asmatzen zituen partida, jarri zuten, ia Kataluniako erreferenduna asmatuko zuen, ala ez, Ollarra, jarri zuten platoaren erdian, eta jarri zuten Espainiako bandera bat eta Kataluniako bandera bat. Eta ara zegoen Carlos Ollarra batetik bestera, eta azkenan ez dizuet esango nora jo zuen, baina, ikusi behar, azken finean, puntu horiek ikusi beharko zuen bideoa, jakiteko. Ez, baina azkenean, onelako gauzek, anekdota horiek bere lekua ere badutela askotan sare sozialetan. Hori da, eta hori, esan dudanez, mezu jaso edo interakzioa jaso ala, batean eta zuzenean esaten ditu lankide batek, eta, jakin behar dugu, saio bat hausartzeko ondo daude sare sozialak edo laguntzen diote ez dakite bultzatzen, baina alderantziz ere gerta diteke eta erabiltzen baitu sare sozialak prest egon behar dugu jasotzeko edo kanalizatzeko edo onartzeko kritikak baita ere. Bestela, etxaik bihurtuko dira sare sozialak eta hori ez da lortu nahi duguna, ez da. Eta azkenean miraririk ez. Telebista programa bat egin behar da, telebista programa on bat egin behar da, arrakasta izateko. Sare sozialetan egotea ondo dago, baina benetan egin behar dena da, irratsaio on bat egin, telebista saio on bat egin, eta hortik aurrera gauzak etorriko dira. Eta gero ondo kudeatu, zuk esan duzu moduan, erantzunak eta kritikak ondo enkajatzeko, boxealariak bezala, jakin egin behar da. Bestela jai daukazu, bai. Bueno, Jan, online egoteaz gain, online, irratian, egoteaz gain, zure arduratzen zara diskofesta ekimenaz, ibiltzen zara hor musika jartzen dituzu herriko plazetan. Nola erabiltzen zuzuk aurretik, bitartean, ondoren, eta zenolako erantzunak jasotzen duzu gazten gandik? Hor badaukagu, guk beti erabili dugu sistema bat, gustatzen zaigulako jendeak erabakitzea edo eukitzea, ez erabakitzea, sekulaztu jendeak erabakitzen, ez? Azkenen erabakia geurea izan behar da, zuk esan moduan, telebista saio egin behar delako, irratsaio egin behar delako, eta gauza bada jendeak laguntzea sare sozialen bitartez, eta beste gauza bada eurek inposatzea zer nahi duten, askotan gertatzen da ere, eske idatzi dut eta ez duzu irakurri, ez, eta ez dugu irakurriko, igual ez duelako merezi. Eske eskatu izue kantu bat eta ez duzu jarri, ez, gure irratia da eta gu jakingo dugu zer egiten dugu, zuk lagundu eta zure iritzia entzungo dugu, baina ez da zurea, ez? Piskatori ere argi utzi behar da, batez ere gazte jendeak, gu heldua gareno piskatori ulertzeko gai gara, baina 15 urteko mutiko bat edo neska bat berehala moskeatzen da. Eske ari naiz hemen idazten eta irakurri dugu, ondo eta eskerrik asko, baina kitxo hor dago, ez? Eta diskofestaren kasuan lehen aipatu dudan egoaren berreira ikitze hori 1000 aldiz biderkatzen da, ez? Lehen esandako autofelazio efektua. Zergatik, momentu horretan, diskofesta batean guk bi metodo ditugu, ez? Sare sozialak hasi aurretik, boligrafo eta papelarena geneukan, hau da, tekniko bat dago hor aurrean jarrita, eta berak apuntatzen ditu jendeak eskatutako kantuak. Zuzenago egiteko, Twitter ere erabiltzen dugu adibidez, eta ordanik irakurtzen ditut, iristen diren kantuak, eta esate baterako, ez dakit Gatiburen, ez dakit ze kantu, Amore Biedako, ez dakit ze ikastetxeko, ez dakit norentzat. Hori esaten duzunean, momentu horretan pertsona horrek sentitzen duena plaza erdian, esatezu, gora, inoa, ez dakit zein, eta tipa dago flipatzen. Orduan, hemen aipatzen den interakzio guztia, lehen eiderrek azaldutako estrategia hori guztia, zuzenean egoteko eurekin, diskofesta batean zuzeneko tasun horretan, 1000 aldiz biderkatzen da. Eta hemen gauza oso kurioso bat gertatzen da, ze sare sozial guztiak ditugu euren esku, eta gazteek nahiago dute oraindik jutea teknikoaren gana papela eta boligrafoarekin. Gehiago fidatzen dira. Sare sozialek bat dute oraindik gauza bat dela etzarela fidatzen. Ez dakizu benetan irakurriko duten, ez dakizu iritsiko den. Papela eta boligrafa zuk ikusi duzu eta ikutu duzu, eta hor dago. Adibidez, gauza bera gertatzen zaigu irratian, sare sozial guztien artean, lehen esan dut Twitter gailendu dela, baina Twitterraren gainetik badago oraindik askoz ere importanteagoa den beste bat dela WhatsAppa.
WhatsAppa da gazteako funtsa, gazteako oinarria. Edozein sare sozialen gainetik, baina ikaragarri gainetik dago WhatsAppa. Hau da, gure kalkuluen arabera, gainentzeko sare sozialetan dagoen mezu bakoitzeko 20 WhatsApp iristen dira gutxi gora bera. Beraz, WhatsAppa da gure erramintari nagusiena. Ez da sare sozialoikoa, ez da sare sozial bat izatez, ze zure mezua ez du gainontzekoek ezin dute irakurri, geuk bakarrik irakurtzen dugu, baina zure sentsazioa da zuzenean ari zarela benetan irratsaioarekin hitz egiten. Gainentzeko sare sozialek beti uzten dizutelako zalantza edo lehen esandako ezjakintasun hori. Horregatik jendean nahiago du jutea papela eta boligrafoaren bila. Eta gauza oso kuriosoa da, eta gu WhatsAppa da beti erabiltzen duguna. Eta diskofestetan aurretik publizitatea egiteko edo esateko babira gaur gabeko 11etan derion bitartean kantuak eskuratzeko eta diskofestaren ostean egiten duguna da bertan ateratako argazkiak erakutsi, Facebookaren bitartez, Twitterren bitartez, eta batzutan noiz behinka bideoren bat edo beste ere eskegi izan dugu gazteako atarian. Eta gaina WhatsApperena oso bitxea, nik uste dut jendearen sensazioa alde batetik benetan iristen ari dela mezua, eta babestuago sentitzen dela. Ez duzu zertan lehen zu komentatu duzu. Zuk argazki bat jartzen baduzu, nire laguna, zuta biok lagunak ez bagara, nik zure argazkirik ez dut ikusiko. Eurek ez dute zer kudeatu beharrik. Jartzarekin batera bakite pribatutasuna normatuta dagoela. Anonimotasuna. Ez dakigu idazti duen horrek zenbat urte dituen, neska edo mutila den, nongoa den, batzutan, guretzat erresa da, perfiletan agertzen da argazkia, ez da, horren badakigun gutxi gora bera, ze jende mota dugun. Hori bada ere kontrako erraminta bat, sare sozialen beste abantaia nagusia da, gure publikoa eta gure entzuleria eta gure ikusentzuleria ezagutzeko erraminta ikaragarria dela, ez? Bai programazio aldetik Jose Luren kasuan, bai webgunearen aldetik Eiderren kasuan, badakigu non dauden, zein den, zenbat urte dituen da guzti hori. WhatsApparen bitartez hori galdu egiten dugu, baina beste gauza pilo bateri irabazte ditugu. WhatsAppa sartu zenean hor sortu zen eztabaida bat gaztearen baitan adibidez, Ze momentu horrela arte, Facebook, Twitter, 20 eta horiek eta barra erabiltzen genituen, eta karo, horien abantaia da zubakizu herria adina dana guztia, enun ikasi duen, jendeak hori idazten du guztia, zure bizitza guztia hor agerian dago. Baina WhatsApparen bitartez ez, orduan, bale, bien, genituen mezu asko zeiago, baina erraminta garrantzitsu hori falta zitzaigun, orduan, hor eztabaida hori ere, oraindik ere badago, eta behar bada WhatsAppak ere etorkizun batean aldaketak izango ditu, ez dago atzalantzarik. Joselu, a ber, beti zuek telebistan erabiltzen dituzue sare sozialak, irratian erabiltzen dituzte, webean erabiltzen ditugu, baina nolako eragina du zure ustez sare sozialetan egindako lan horrek audientziarengan? Badoka harreman zuzenik sare sozialetan dagoen arrakasta eta telebistan egon daiteken arrakasta? Oso zaila da esatea. Eragin zuzena nik uste dut ez dutela. Eta generoaren arabera eta agian bai, baina adibidez. Ostegun honetan, Gran Hermanoren gala eukizitun 70.000 erabiltzaile sozialak. Eta telebista ikusle bakarrak izan zituen 7 milioi eta 300.000 ikusle. Orduan, Twitterren egon zen ikuslegoaren 1%. Orduan, datu horrekin, neurriak oso desberdinak dira. Eta bai egia dana da, telebistak agintzen duela zertaz hitz egiten dan Twitterren prime-timeko ordutegian. Baina, alrebez, ez nago ziur. Benetan da, oso garrantzitsua da, hori, sare sozialetan partaidentzako gaur egunean, telebista ikustea da oso esperientzia desberdina, boroi bilagoa. Parte hartzen dute solasaldi baten programari buruz eta hori benetan ematen du beste, ez dakit nola esan, beste ingrediente oso garrantzitsua guretzat, ezta? Eta bai, hori, sare sozialetan dagoen jendea,
pasatu da konsumo personal eta bakar batetatik konsumo kolektibo batetara. Eta hori, hortan, hori oso aberatsa da. Zan izan da, bigarren pantailarena, second screen, bigarren pantaila, zergaitik, pantaila bat daukazula aurrean, telebista dana, eta beste pantaila zure tableta, zure mugikorra. Orain arte, batzuk esaten dute orain arte, ia esote den bihurtu bigarren pantaila, telebista eta lehenengoa eskuartean daukazuna, zer uste duzu? Ez, eta hori segurazki ez da gertatuko. Fikzioa eta telebistako programak ikusteko pantaila handia oraindik oso leku simbolikoa daka. Eta gero, eta gainera, gaur egunean, telebista berriak, telefonoak eta tabletak bezain askarrak dira. Osea, inteligentiagoak, konektibidade aldetik, ia berdinak dira, eta kontutan hartu behar dugu, bai, esaten dugu, familia artean nork erabiliko du pantaila, egongelako pantaila, ez, baina eske gertatzen da, gaur egunean, etxearen 125 dira etxe biztanle bakar batekin, eta orduan telebista izango da beti izan dana, ezta? Eta azkenengo urtetan ikusi dugu nola telebista gehiago konsumitzen dela, naiz eta hori hor interneta egon, YouTube, ez dakizen bat aukera mugagabe bat daukagun, baina telebista gero eta gehiago ikusten da, ezta? Urtez urte. Mikel ez dago ados. Bueno, gero, orduan gero itxiko dugu. Ez, orain da aukera, beroan, eiteko. Nerabek zer egiten dute ba? Bai, baina nerabeak egun batean izango dira helduak. Eta bere etxea aukiko dute, eta pantaila oso potenteak. Baina hori posible izango da egitea etxeko egongelako telebistarekin. Eta haiek ere, momentu honetan, bizi dira bere familiaren etxean segurazki gehienak, eta gero ikikute bere etxea, eta bere etxean nahiago dute ikustea telesail bat oso pantaila potente baten, handia, resoluzio on batekin, eta... Beitxu. A ber, gurasoekin hitz egiten du bai, tutorianaz. Eta haiek esaten dutena da, telebista da, hori gauza dekoratiba bat. Entzuten dute, handa eta benetako interakzioa egiten da pantaila txikietan. Ez pantaila handian da, iturri hori sortzeko gaiak. Sortzen dira eta gero elikatzen dira pantaila txikietan. Pantaila handia da, bigarren mailako pantaila bat, gaur egun. Eta nire ustez hori, baitxuk esaten dute adibez, eta seriak eta hori guztiak pirateatzen dituzte. Eske, pizten dute, teleberria ez dute inoiz ikusten. Bake? Barkamenak eskatu behar dituz, alde egin behar dut, irratian sartu behar nahizelako. Berari, erantzunez, gauzat esango ez dut, eta arrazoi puntu bat du, baina erdipurdi, egia da ordenadora dela gazten, eraben pantalla, ordenadora edo tableta edo smartphonea, baina gaztea, entzuten dute, smartphonearen bitartez. Hau da, ari direlarik tuiteatzen eta txateatzen eta bar, gaztea dute piztuta ere, beraz, hor badago, ez da? Telebista ere ikus daiteke hemen ETV ikusterik ere badago, beraz hori ere hortzen. Eta barkamenak eskatuz alde egin behar dut, ozake, ondo segi, eta pena ematen dit, niri olako greskak bukatzen eski, baina bitu. Ondo segi dano. Gainera neuka nostika daba zuretzat. Oianek, lehen hasieran esan duen, igual berandu xago etorri zareten ontzat, Oianek 11etan dauka programa, eta mesedez digun etortzen, eta horregatik. Ez daki, Joselu honekin jarretu neozen, Josik zeo zer esan nahi zigun, honen inguruan?
Ontzo, komunikazio munduan ari gara, ez da, eta komunikazioa esparru ezberdinetan gertatzen da, etxean, kasu batzutan, gutxi eta berandu bada ere, gertatzen da komunikabidetan, gertatzen da sare sozialetan, baina pixka bat zuen guztion gunea eta jake community manager dagoen hemen, ez da, osea, komunitate horietan sortzen dena komunikazioa da, eta komunitateari nortasuna ematen diona komunikazio, barne komunikazioa da, ez da. Orden pixka bat, osea, zu gainera telebista aspaldiko parte ezagutzen duzu, ez alda kasu honetan komunikabide berri hauek aldatu dutena da komunikatzeko modua, komunikatzeko gaiak, komunikatzeko hurbiltasuna, ez da. Eta pixka bat egiten ari zareten gogo eta komunikazioaren inguruan ez da, nola moldatu ote gaitezken, nola aldatu dituen bide berri hauek, nola aldatu duten geure arteko komunikazioa. Horti joan daiteke pixka bat ez da bai da? Barkatu. Zergatik, ez dala gauza bera hitz egitea zuek hor eta gu hemen bezalako programa baten komunitatearentzat bere klabe guztiekin, bere hizkera guztiekin, idazteko moduarekin, ez da gauza bera. Eta nigo horatzen dut adibidez, La Noche de saioko jendearekin gertatu zitzaigun, ez da? Ider? Igual... Hala da, azkenean guk La Noche deko komunitatea kudeatzen hasi ginenean, guk komunitatea kutzerako erabiltzen dugu estilo bat. Uste duguna, momentu horretan, komunitatea horrek eskatzen duena edo izan beharko luekena. Eta hasi ginen estilo hortan, gauzak partekatzen genituenean, modu hortan hitz egiten, eta komunitateak berak eskatu zigun mesedez serioxeago hitz egiteko. Alegia, komunitateari iruditzen zitzaiola, gauzak partekatzen genituenean erabiltzen genuen hizkera, harintxamarra edo zela. Eta komunitatea berak zehaztu zigun bidea edo izan nahi zuen interakzio eta hitz egiteko modua, ez? Eta izan zen oso kasu esanguratsua zetzen izan pertsona bat esan zuena. Que tenéis un estilo un poco frívolo. Ez izan zen, lehenengoak bota zuen, eta desente jendek, babestu zuen, esan zigun, ni gauza bera pentsatzen ari nintzen. Eta noski programakoek eurek ala pentsatzen zuten. Hori da, programakoek ere ala uste zuten, eta bai. Eta gero baita ere, komunikatzeko eta jendearen arteko harremanak ere baldintzatzen ditu jendea bera. Komunitatea, behin komunitate baten parte sentitzen zarenean, jendea bera norbaitek erabat lekuz kanpo dagoen iruzkin bat, komentario bat egiten duenean, jendeak berak eskatzen dio administratzaileari, aizu mesedez, babestu nazazu, ez? Bai, hala da. Gertatzena da, adibidez, gertatu izan zaigu, bakizu Facebooken arauen arabera, zure benetako izena jarri behar dituzula, baina hori ez da askotan betetzen. Bueno, gertatu zaigu, komunitate baten edo besten, honelako persona bat hastea, eta, egurra ematen. Egurra ematea gustatzen zaigu, guztioi eztabaidatzea eta zer esango dizuet, ez? Baina egia da araua jarri behar direla, eta arauak errespetatu egin behar dira. Eta jendeak eskatzen dizu hori errespetatzea, azken finean euren etxea delako, euren etxe bezala sentitzen dutelako. Eta oso adierazgarria da. Gauza horiek kudeatzeko garaian trolak nola kudeatzen ditugu. Bai, horrazkenean zuk ikusten baduzu, iritzi bada, kritika da, eta hori azkenean kudeatzen duzu modu natural batean. Baina ikusten baduzu, benetan hor, Lontxok esaten den bezala, troll badabilela, bere helburu bakarra komunitate hori zapuztea dela, inolako erreparorik ez dugu izaten. Abisu bat ematen zaio, bigarren abisu bat ere ematen dugu, hirugarrenean ja, automatikoki abisatu dizut, ez dituzu, azken finean, irainak dira, zuk ezin duzu persona bat iraindu. Are gutxiago zure nortasuna hartu, irainak kendu egiten ditugu. Facebookek bakizue automatikoki kentzen dituela, Twitterrek ez dauka sistema automatikorik, eta bestela zuk egin behar duzu eta hor aipamenak daudela, ez? Baina hori ere bitxia da. Eta... Baina zarata pizka batik komeni zaizue. Hombre, hori da, ez, eztabaida beroa behar da, baina irainak ez. Irainak ez, baina zarata bai.
Bai, eta gurra, eta jendeari pentsarazi. Eta gustatzen zaigu, Bai, eta komunidadeko jendeari ere gustatzen zaio. Bai. Ezen gauza eztabaida bat dagoenean, bai, ITB-ko komunidade baten, o saio zehatz baten komunidadean, jendea animatu egiten da. Eta batzutan gai polemikak ikutzen direnean, programa baten, igual batek esate dizu. Ez dut berriro ikusiko. Urrengo gunean hor dago, komentatzen eta eta edo zen telebista programa batean ere traola bat planteatzen den momentutik pantailan zu zarata hori eskatzen ari zara, eta badakizu zarata hori izango dela edo konbertsazio hori izango dela modu positiboan edo ez daiteke kritika moduan ere. Zu pantailan jartzen duzunean traola bat, guztia jasotzeko prest egon behar zara. Eta gainera garbi dagoena da, jendeak zu traola planteatzen duzu momentutik badakien zuten ari zarela eta gustatzen zaio parte hartzea. Garai batean, telebistak programa batekin SMS bidez bakarrik parte hartu ziteken, eta jendeak ordaindu egiten zuen da parte hartzen zuen. Orain Twitterrekin doan da, errazago da. Orduan, jartzen duzun momentuan eskatzen ari zara, eta gero, noski, onartu behar duzu, jasotzen duzun hori, modu positiboan, negatiboan, edo dena delakoan izatea. Bai, egunon, eskerrik asko. Gauzatxoa, nola ebaluatzen dituzu? Ni, hau bezala, irakaslea naiz da, baitu, ebaluazio irizpideak. Zuek badituzue, gure helburua da ez dakiz zenbat ikuslera heltzea programa honekin, edo ez dakiz zenbat Twitteren txio izan, edo baduzu horrelako zerbait idatzita eta gero lortzen da, edo sorpresa dauzue batean, edo... Bai, hor guk egiten dugu, sozial media plan bat daukagun martxan, bere garaian hasi ginen egiten, da gero urtero berritu egiten da, ez? Sozial media plan horretan, nolabait beti planteamentu orokor antzeko bat dago. Diagnostiko bat egiten da, hau da momentu honetan daukagun irudia, helburu batzuk finkatzen dira, helburu horiek ITB-rekin bat egin da, eta gero estrategiak. Eta gero daukagu, azken atal badala, helburu horien neurketa. Helburuak izan behar dute, kualitatiboak eta kuantitatiboak, eta neurtu egin behar da. Orduan, hor beti ezartzen dugu parametro bat. Ez dakit adibidez, esan ditugun 3 helburu horietan, interakzioa nola neurtzen duzu. Gutxi gora bera, lortu behar dugu gure erantzun azkartasuna izatea ez dakizen batekoa, edo hainbeste igotzea komunidadea, edo hor jartzen dira elementu kuantitatibo batzuk, gero joaten garenak hilero egiten da txosten txiki bat, betetzen ari algaren ikusteko, eta horren arabera aldatzen dira estrategiak edo dana alakoak, ez? Baina bai, erabakitzen dela gutxi gora bera zein den ikusita ibilbide bat, karo datuak ez dira ateratzen hola, ikusten duzu ibilbide bat, zein izan dira orain arte izan ditugun kopuruak, zenbakiak, zerbaitegatik, eta horien arabera markatzen dira. Urtengoak uste direla, 1,5ko igoera bat edo, aurrikusten da, atal guztietan. Bai komunidadean, kasu honetan izango litzateke fan kopuruan, interakzio kopuruan, horrek erakartzen duen trafiko kopuruan, eta pixkat, bai zehaztuta dagoela, eta hilero kontrolatzen da ari garen, edo ez, edo... Hor, guk guztira, esan daiteke, 3 elementu ditugula, Eiderrek komentatu duen sozial media plan, hori, eta gero bere baitan dauden jarraipeneko dokumentuak, eta orain sartu ditugu bi gauza, duela urte batzuk egindako gauza bat, da praktika honen gidaliburu bat programentzat. Zehazteko programekin zehaztu egiten da, agiri baten, behira, EITB-ko marka bat kudeatzen baduzu, honela jokatu behar duzu. Hauek dira helburuak, honela sortzen da kontu bat, hau egin, hau ez egin, gomendioak dira. Honelako gidak badaude leku askotan. Eta duela gutxi egin dugu beste bat, eta da, orain nik uste dute hori eztabaidatzeko aukera izango gula, sare sozialetan aritzeko dekalogo profesional bat sortu dugu. Bai, dekalogoa, egin ziteken dekalogoa, pentatalogoa, o txoriktologoa, izan zitekeena. Guk 10 egin ditugu, 10 folio baten sartzen zirelako, 10 bat jarraipide sartzen direlako. Zer lortu nahi genuen honekin? Hau etorri zen erredazioetatik eskatutako gauza bat izan zen. Kazetariek eta aurkezleek eurek, erredazio kontseiluetatik etorri zitzaigun baita ere eskaera, esaten zuten, guk nola jokatu behar du?
Nik nire marka personala daukat, baina era berean honen aurkezlea naiz eta esataria. Zer egin behar du, nola egin dezaket, zer dago ondo egina, nola baita esateko, eta zer ez. Eta gu gomendio batzuk zabaldu ditugu. Eta zabaldutako gomendio, bilatzen baduzu Googleen sare sozialak dekalogo ITB o gaztelaniaz edo euskeraz, aurkituko oso. Eta hemen estekatuta daude edozeinek ikusi ahal izateko, eta ekarpenen bat baldin badukazu eskertzeko da urrengo bertsioa egiten dugunerako, hobeto ahal izateko. Ja, bat jaso dugu, Jose Rojasek bidali egin zigun aurrekoan, hizkuntzare irizpideak horre tartean sartzea. Genero irizpideak, bedira, beste bada. Hau PDF baten dago, ulertuko zuenez, sartu ahal izateko. Eta hemen, hau laburtua da, esan dut, hauek gomendioak ziren, hauek dira gomendioak programentzat, ez? Sare sozialetan egoki jarduteko gomendioak programentzat. Marka gogorarazi, komunikazioa, sare sozialak kontu baten sorrera, ikusten duzu, ez da? Sare sozialetan kontu baten kudeaketa, zertarako, maiztasunak, gomendatzen ditugu, ez lotu Twitter eta Facebook, markaren atzean personak daudela adierazi, agurtu, eskertu, galdetu, barkamena eskatu, irudi bat sartu beti, irudiaren indarra bakizue biderkatu egiten duela, ez? Txiokatzerakoan 140 karaktere emotikonoak, arauak mantendu, informazio iturriak aitortu, ez egin hori gure gomendia da, ez? Follow backen bila aritzea, besterik gabe, eta kontuz zabaltzen denarekin, ezta? Eta horrekin batera, profesionalentzat, eta hau komentatu nahi zuen, dekalogaren berzio laburra zabalduko dut, hor 10 puntua daude. Eta honetan, eta honen inguruan dokumentazioa bilatu genuenean, aurkitu genuen, leku guztietan, polemika sortzen duen, elkarte profesionaletan, zera, 3. puntua hau dara. Iritziak eta balorazioek zalantzan jarri dezakete zure inpartzialtasuna. Eta zure inpartzialtasuna eta neutraltasuna baita EITB-rena ere. Izan ere, erabiltzaileek zure iritzia EITB-rekin identifikatu dezakete, egingo dute nahi eta nahi ez. Zuk jartzen baduzu ere Twitterren, aurkezle bat bazara, jartzen baduzu Twitterren, hau nire Twitter personala da, iritziak nire kontu. Esan zazune duzuna, baina gero telebistan agertuko zara, eta jendeak esatuko du. Gomendionek, azkenengo esaldi hau jarri dugu erredakzio kontseiluek eurek propio eskatuta, ni pentsatzen nuen oso, esan beharrik ere etzegoela, baina horrek eskatu zuten sartzea, gomendionek askatasun individuala ere zaindu behar du. Zergaitik, hau polemikoa da, ez? Zuen ustez, norainoko lotura dago, Reyes, imaginatu, zu programa baten aurkezlea zara, programa airean dago, eta programaren inguruan, programaren inguruan aritzen zara, programaren aurkezlea zara, eta zure kontu personala dago. Zure ustez, badago loturarik naiz eta esaten dizut, zu jarri. Hau nire Twitter personala da, iritziak nire kabuz. Ni normalean saiatzen naiz ez botatzen iritzia. Naiz eta sevillista hasta la muerte jarri, baina hori azkenean ez da iritzia. Bueno, iritzia da, bai, baina jolin denok dakigu, ez da? Baina normalean hori ez dut jartzen. Nahiago dut ez egin. Eske azkenean agian lotuta dago lana eta nire aurpegia eta jolin, zuk esan duzunez. Gero telebistan agertuko naiz, eta garo. Joselu, nola ikuste duzuzuk? Ai, barkat. Bueno, nik ere ez dut erabiltzen iritziak botatzeko, eta telebistari buruz ez dut inoiz hitz egiten, inoiz ez. Erabiltzen dut hori nire zaletasunei buruz gauzak banatzeko, eta erabiltzen dut baita ere informazioa jasotzeko. Eta hortarako, oso tresna proposada, baina bai, nik nire identitate digitala, saiatzen naiz oso neutra izatea, eta
eta ez dut ematen nire iritzia naiz eta nik telebistan ez agertuz, ezta? Baina, daukat ardura bat erakunde publiko batean eta orduan ez dut nahi hori ba. Eta zuek nola ikuste duzu? Uste duzu harreman zuzena dagoela, harreman egon badagoela, baina ez du inporta, gauza bat besteari gailentze zaiola, nola ikusten duzu? Pixka bat, nortasun digitalaz ari gara, norberena eta kolektiboa ere, ez da? Eta komunikabide batek, komunitate honetan, komunitate sozial, politiko, edukatibo, tal, ari gara, nork bere nortasuna sortzen, digitalki gutxienez, ez da? Eta kolektiboki ere izateko da esateko modu bat, ez da? Niko gogoratzen dut, telebistan egin ziren umeen lehen eztabaidak, gainera, ez dakit, Urrusoloren ondoren, jarri zen Euskal Telebista batean, jarri zen ere ikasle gazteen eztabaida bat. Eta errepikatzen zituzten Urrusoloren programan agertzen ziren rol berdinak gazteengan, naiz eta beraiek sentitu ez, baina nola, ikusita zeukaten telebistan, grina sortu behar zela, eta sekulako polemika sortu behar zela, gazteak, ez dakit pentsatzen zuten, baina jarrera berdina hartzen zuten, nagusiek Urrusolorekin hartzen zuten, gogoratzen zuen programa, ez noa ezer esaten Urrusolori buruz. Baina, esan nahi dut, pixka bat guk, sortzen dugun ingurune komunikatibo, edo komunitate komunikatzaile honetan, hartzen dugun papela, pertsonalki eta sozialki, ez duzu uste beste ona ere eragiten du. Eta nik gutxienez ezitzaile bezala, eta ikelibelar, uste dut eredu bat eman behar dugula ere, nahi dugun izakera bat, edo nahi dugun nortasun digital bat ez da polemika sortu nahi duzuen. Ez argi dago eredugarriak izan behar dutela komunikabideak, eta batez ere komunikabide publikoak. Aste honetan bertan egon gara, bi helburu diferente dira. Aste honetan bertan egon da gure etxean Josu Horreko etxea, Global Inmediako arduradun bat, hemengo da, euskalduna da, baina Madrilen dabil aspaldi, eta Josuk esaten zigun, ze diferentia den helburua Mediaset bezalako konpainia baten edo komunikabide publiko baten. Mediaseten egiten dute Adan y Eva estreinaldia izate dute sekulako komentario piloa sare sozialetan, horietatik 175 mierda hitza jartzen zuena, eta ez da ezer gertatzen. Dirua ematen du, go, ahead. Gu beste erantzunkizun mota bat daukagu, eta beste motako jarrera eskatzen zaigu, eta eskatu egin behar zaigu. Bai, Lantxo, ni apurtzuet, Joserekin ados nago, hori, sare sozialetan perfil markatu bat ez izateak, edo iritsi jakin bat ez izateak, erabiltzaileetan edo jarraitzaileengan ez dakite fikzio jarrera bat ikusi alduten profil horretan, edo igual ez zara sartu nahi eztabaidetan, ikusi aldute bebai ez dakite, nire iritsi pertsonala da, ez da? Horregatik uste dut, bakoitzak igual, naiz eta markatu edo iritsi jakin bat zabaldu ez nahi, batxutan, jarrera markatu behar dugula, eta iritsi pertsonal bat izan behar dugula. Eztabaidetan edo gai batxutan. Eta gero beste galdera bat, eiderri bebai, ikamikak sortzen dituzten saioetan edo eztabaida handiak sortzen dituzten saioetan, gero eztabaida horiek sare sozialetan handiagoak dira edo konbertsazioa edo baretua dago edo ez dakit zer. Ez, perfilen inguruan arrazoia da kasu. Perfil pribatu bat, persona baten profila jarraitzen baduzu, artifizio puntu bat izan dezake bakarrik zure saioaren inguruan, eta erabat zuri egiten baduzu. Horrez dago persona bat egon daiteke, erabilpen profesionala egiten duen persona bat egon daiteke. Eta azkenean bere perfil personala da. Hor, eztabaida puntu hori ere egon da, eta Radio Konsoliotan komentatu da, eta jarretu da. Azken finean, horregatik, gomendio hau
askatasun personalaren arabera dago. Nik bakarrik esaten dizut, zer gertatuko dan, zuk nahi eta nahi ez. Hori gertatuko da, jendeak identifikatzuko zaituela. Hortik aurrera, zu jakingo duzu zer egiten duzun. Eta egia da, oso nadala, eta hori begibistakoa da, hori inork ez du zertan azaldu beharrik, programa baten aurkezlea edo aktorea edo gidariaren implikazio personala lortzen duzunean. Dekalogo honekin lortu nahi duguna da, hori pixkat bideratu, eta esan jendeari gure ustez nola egin beharko litzaken. Baina, bai, arrazoi duzu, baina gutxienez iritzi bat botatzen baduzu, jakintzazu hori gertatuko dela. Eta horren arabera, jokatole esango duzu eta ondoriak neurtu. Eta baita ere... Badaude oraindik bere kabuz doazen aurkezleak edo... Bai, erabat, bai, gainera euren kontu personala dira, eta azken finean dekalogonen hitzaurrean azaltzen denez, gu gure ustez, askoz ere hobea da, bakoitza bere kontu personal arabiltzea eta ez ibiltzea sortzen Reyes Prados ETB eta Reyes Prados. Zergaitik, arrazoi askoengatik, egiazkotasuna azkenian galdu egin daitekelako, eta bestalde batetik baita ere jakinin behar dugu nun gauden, noraino iritsi daitezken gurea bezalako ekosistema baten eta merkatu baten. Hori ere ez dute lortzen 54 milioi ikus entzule edo entzule kopuru potentzial daukaten komunikabideek, guk 3 milioitara iritsita pozik, behira dana, lehen Jose Luk esan duen moduan, guk merkatu horren 5% gara. Alegin berbera egin behar duzu, 5%rekin geratzeko. Igual Eider, guarentzuna? Oida, pixkat polemiken, kritiken eta guzti horren kudeaketaren inguruan, ez? Normalean eskutik doaz, telebistan sortzen den polemik edo debate bat eta sare sozialetan edo normalean Twitterren sortzen denak. Beti ez dauka zertan izanik baina. Adibidez, debate saio baten inguruan, saio asko berotzen bada, Twitter ere berotzen da. Eta telebistan ikusten ari garen debate horrek bere isla dauka sareetan. Normalean programa amaitzearekin denbora pixka baten iraungo du, Twitterren eztabaidak eta amaitzen da. Ez dugu olako krisi online handirik izan zentzu horretan. Beste gauza bat da adibidez, programatik kanpo sortzen diren bestelako debateak. Adibidez, izan ditugu, edo informatiboetan gai bat nola jorratu den edo jorratu ez delako, edo horren inguruko zerbait. Eta gaur egun edo Teleberria amaitu ondoren hasten diren polemikak pixka bat, eta ordu batzutan iraun dezaketenak, duela gutxi irratiko saio batekin izan duguna ere bai, eman zen... Bai, nik uste gogoratzen dituen artean, horrentxe, azkenengo minutua, bai humanitarinkin gertatu zitzaiguna spot batekin. Autismo hitza erabili izan, autismoaren inguruan, eta eskegi egin gendun, eta elkarteen gandik, ni egon nintzen krisi hori kudeatzen 4 ordu jarraian. Arratsaldeko... Torella Alonso abisatu zuen, nik abisatu nuen... esketxo hori egin zutenean, honekin arazo izango dugu online. Baina azkenean, ez dakizu inoiz noraino iritsi daiteken, ez? Arratsaldeko 8:00, gaueko 12:00 arte egon nintzen. Elkartekin hitz egiten, euren esietan sartzen, markamena eskatzen, hori guztia adostuta telebistako saiokoekin. Hori izan zen duela, 4 urte, o 3-4 urte. Eta azkenean lortzen duzuna da, nonbaitetan hori jarrita dago. Beldurrik ez izan, barkamena eskatu. Hanka sartu baduzu, barkamena eskatu. Esan, kendu eta azaldu, zergaitik zure ustez egin duzun, eta barkamena eskatu, pentsatzen zenolako, etzeloen inor mindu nahi, hori edalako, hori egin borobidea zalako. Eta hori da. 4 ordu horien buruan eta saiokoek eurek eskatuta, banatu egin genuen jende pilo bat biltzen zuen orrialde horretan, autismoari komunikabidetan nola, autismoaren gaiari nola heldu komunikabidetan eduki bat, zabaldu genuen, eta jarri genuen. Guk egin dugun hankasartzea beste inork ez egiteko, hemen daukazue, guk hemendik aurrera jarraituko dugun zera bat. Krisi guztien gandik ikasten da, eta
humila izan behar da eta onartu, hankasartzeak. Ez dut uste, bota azkenengoa, baina botatzen gaituzte. Bai, hemendik 5 urtetara nola ikusten duzue telebista? Bakit galdera oso, baina oso azkarra zaite orduan. Bai, ez, guztiok egiteko dalontxo bukatzeko, egiteko azken agurra, bertso saioetan bezala, mesedez. Ba, bueno, jarraituko da izaten gaur egunean dana, ez da? Egongo da agian konsumo eta genero aldetik aldaketak egongo dira, segurazki zinea eta ja ez da izango hain garrantzitsua, kate generalistetan izango da gehiago hori telebista konektatuaren bidez, bai, Netflix edo Hulu edo alako bideoklub digitalen bidez ikusiko da, eta baina hori, ikusten ari dana da, gero eta aukera gehiago, telebista gehiago ikusten da. Eta ikusten dana sarean, azken finean, telebista da. Telesailak, showak, talent showak, realityak, eduki horiek dira mundu osoan, gehien ikusten diren edukiak sarean. Horregatik, telebista desberdina izango da, genero aldetik, aldatuko dira, ziurazki, baina gizartean dakan garrantzia berbera izango da nire ustetan. Konsumo desberdin batekin, baina garrantzia berbera. Eta niri dagokidana, askotan esan izan dugu. Gaur egun guretzat, gure webuneak, eitb.eusuek izate ditu egunean bataz beste 1.000 erabiltzaile bakar. Ja, zenbaki poliketan gaude, ez? Bueno, horietatik 15% sare sozialetatik datoz. Egunen batean beste leku batetik badatoz, hor egongo gara. Eskerrik asko.